Jo, ba, hau ezagutu nuen, ba, ez dakit, pues naizko atzen ere, ba, ezagutuko nuen, ba, ez dakit edabideetatik, ezagutuko nuen fakultadian bertan, baino ari naiz, hirurogeita hemezortzia, hola, inguru hortan hizketan, eta hor, hor hasi ginen, zera, nik uste dut lehenengo la hartu eman hau eurekin izan du nuela zen, ba, udako ikastaroren batean zerbait aurkeztera, baina esate izut, hirurogeita meretzi, larogei, inguru hortan, behaz historia hurrian. Eta oso gazteik hori bai. Eta hortik ezagutu baino hortik deskubritu egin nuen UEU, ez da? Zenta UEUk hain zuzen ere eskaintzen ziguna gutxienez euskaldunoi eta unibertsitate mailan genbiltzan euskaldunoi zen nun gu izan, ez? Zentaka hobeti borroka, euskaraz eskola jasotzeko, euskaraz eskolak emateko, euskaraz ikasmateriala izateko, euskaraz ikertu ahal izateko, euskaraz betiko borroka eta betiko nahi eta ezin hori eta zera hori, ez da? Hombre, lehenagotik ere bagatuz borroka horretatik, ba, zera hezkuntza horak horretik, irakaskuntzatik eta baina, bueno, unibertsitatea iritsi ginen eta horreatik hortan are handiagoa zen borroka. Eta hueun, ba, horrekin egin genuen topo eta orduan, bazen nolaiteko oasi bat, bazen nolaiteko oxigenoa, bazen nun zure antzekoekin topoin, nun disiplinartekotasunean herrimailako proiektua egin ahal izatea, zientzia eta teknika, mundu akademikoa, hori guztia. Ba, hor, sartu, hori, ba, sartu nitzan, pues ez dakit, beste batzukin, ez dakit saioren batian, edo itzaldin bat ematen, edo. Eta hortin, noski, egin nuen topo, pedagogia sailarekin. Pedagogia sailarekin, ba, orduan, ba, ze gutxi jo, haiekin biltzen hasi, haiekin proiektuak pentsatzen hasi, udako ikastaroak, elkarrizketak, hausnarketak, topaketak, eta tak, sailburu. Karo, eta sailburu nengoela, ba, bueno, ba, antolaketan, ontan, bestian, eta tak, talde eragilera. Ta bueno, talde eragilean, ba, zeratu, ta tak berriro sailburu, ta hor nitzala, tak zuzendaritzara, ta horrelaxe, ba, behin sartu, ta bueno, ba, etxien nola nengoen, ba, etxeko gela desberdinetan, ba, eroso, batian, bakoitzen behar den tokian, ba, premien arabera, hartan, eta gustoa, guain arte. UEUtik neri gustatzen zaitena batetik dala proiektu bat, lukura asmorik gabekua, baina jakina lukura asmorik gabekua, baino ea proiektu bat, premia berezi batetik sortzen dena, eta premia hori existitzen den artean biziko dena. Orduan, hor dagoena dago eginkizun jakin batekin, orain oso moderno den misio esaten zaion horrekin, baino ergeldu gabe terminoa benetan naturalki ez sinisten dugulako. Eta sinisten dugu bai borondatez inguruan laguntza ematen duen jendeak, bai bulegoan langileen artean lanian dabiltzanak, eta hori gaur egun oso arraroa da, ze langileek ere proiektuarekin bat egiten dute, hortarako lan egiten dute. Eta baita, zera, ba, formazioan, ikasmaterialgintzan, dabilen jendea, ez da? Hori batetik, bestetik, ematen du tokia disiplinartekotasunean modu naturalean ibiltzeko zen, eta bestela edo unibertsitate munduan eta nahikoa konpartimentatuta dago guztia, ez? Orduan, zu ba, zure jakintza arlokoekin ibiltzen zera eta zailtasun handiak daude ba, zeratzeko, disiplinartean lanean egoteko, eta nahi baldin baduzu, ba, finean edo ikerketan aritu edo proiektuetan aritu gizarteak aurrera egiteko eta hobekuntzarako, ba, klaro, gizartea zera osotasun bat da, eta orduan, ba, bueno, behar da baita ere hori zeratu, aldarri hori landu, eta hori UEUn oso modu naturalean egiten da. Zenta, ba, elkarlan bat dagoelako, bai sailen artean, edo bai proiektuen gainean, edo. Ba, zuzendari proposatu ninduten, bueno, une kritiko batean,
Eta naiz ta une guztiak dira kritikoak une ezagutzen dugu beti, egoera kritikoan egondo gera beti, ba hoietako batean tokatu zitzaian. Eta bueno, ba une kritikoetan ba ni ba bueno, ba oso nerea dudanez UEU ba zerbaitetan laguntzeri baldin badut ikusten baldin badut premilla dagoela, orduan onartzen dut, ez? Zenta bestela ba bueno, nere karguak eta kontu hiek ez zaizkit, argazkitan ateratzea eta gauza horiek ez ditut oso gustoko. Ez dut ikasi oraindik posatzen. Ideiari zenbat burua uste. Eta bueno, hortik onartu nuen zuzendari izatea eta ba hor hasi nitzen pixka bat lantaldea ezagutu, orduan martxan zeuden proiektuen berri izaten, harremanak, egitura eta hori guztia eta bueno, hor lanean eta lanetik ordu batzuk ateratzen eta denbora libretik beste ordu batzuk hemen jarduteko, baina oso gustora, oso pozik eta orduan deskubritu nuen benetan lantaldia. Eta orduan deskubritu nuen zeinen atsegina den, zeinen aberasgarria den proiektuan inplikatuta dagoen lantalde batekin lan egitea. Orduan, emaitzak egiten dira, zeratu, biderkatu egiten dira, lan giroa da, giro atsegina. Arazoak daudenean, arazoak bizi egiten dira. Bizi egiten dira eta neharrein berbaldin bada, neharre egiten da. Baina esaten da, bale, guain kendu eta guain aurrea. Eta hori oso, oso, oso bizia da eta asko ematen du. Asko ematen du eta gainera zera ikasteko aukera. Ikasteko aukera, ze, bueno, guri tokatzen zaigu personen arteko kudeaketan lan egitea eta hori bezalako eskolaik gutxi, gutxi. Batetik tokatu zitzaian krisi garaia. Tokatu zitzaian alderdien arteko ba zerak, aldaketak, ilegalizazioak, PSOEren gora joatea, kezkak, beldurrak, Iruñatik zera apartatzia, aukera guztiak, hori maila nahi baldin baduzu politikoan edo instituzionalean, ez da? Bestetik tokatu zitzaian hainbat proiektuekin aurrera egitea eta proiektu horiek ba, ikastetxeekin normalkuntza proiektuak, beraz hezkuntza sailarekin harremanetan eta zuzenean ikastetxeekin ba, euskararen normalizazioan urratsak ematea, oso proiektu oraindik dirauena, zera hortan gera esperientzia dunak, ez zaharrak esateatik an, baina bai zera oso aberasgarria, bai ikusten urratsak eman ahal izateko zera terrenuan bertan, ikastetxean bertan, ez da. Gero baita ere ba, kulturaren ganako erasoaren aurrean ere euskal kurrikulumaren hastapenak hemendik eman genituen, euskal kurrikulumaren diskursoaren, ildoaren, ikasmaterialgintzaren planteamentuaren, analisiaren, azterketaren, eta gero sortu ziren ba, herri plataformak, gero sortu ziren Jaurlaritzarekin eta hezkuntza sare desberdinen artekin proposamenak, gero sortu ziren ia-ia adostasunak zera Eusko Jaurlaritzarekin, hezkuntza sailarekin eta abar, eta beraz, esparru horretan ere bete-betean sartuak egondu gera, eta lehendik zetozen ba, hainbatetan, ba, etengabeko prestakuntzan, bai irakasleen zera, etengabeko prestakuntzan, baino baita ere langileenean, bai udako ikastaroetan, udako ikastaroen biziberritzean, planteamentuan ere bai, egungo gizartearen zereginetara egokitzea, modernizatzea, nola baitxere esatearen, baita ere etxe hau zera UEU-ren ikastegi nagusi edo horrela izate horreta eta zentralidadea hartzea akademikoki eta pixka bat izatea baita ere bai gure ze inguruan egon ditezken eta premia dutenen kokaleku, nola batxeko mintegi, ikerketa gune, eta hori guztia ba, bizkarrezur batekin bai, baina zera askokin, alderdi askokin, ze hain zuzen ere jakintza arlo guztiak elkartzen baitira gugan, ez da?
eta orduan ba hori ere oso oso aberatsa da, baina oso modu antolatuan eraman behar duzu, ze bestela dispersioanako aukera ugari daude. Eta baita ere, ba, beste ildo bat ere, ba, beti ba pixka bat nahi eta ezinean genbiltzana ikerketaren ildo horretan, ba, hortik ere zerbait egitea, eta orduan ba, bueno, ba, bekak sortzea, gaztekin zerbait, eta bueno, oso oso ilusionagarria, eta gainera beste toki askotan egin ezin dezakezun beste gauza bat egiteko aukera ematen dizu, dala amesten dituzun proiektu horiek errealitatera eramatea. Eta badaukazu lantalde bat errealitatera eramaten lagunduko dizuna, eta errealitate bilakatzen lagunduko dizuna, inok baino hobeto, eta ingurukoen ilusioa egon diteke, eta hemen proiektu asko jaio dira, landu dira, gauzatu dira, gero maila batean gizarteratu direnak, eta onak izan diren neurrian, asko izan direla, zeratu naturalizatu edo normalizatu direnak, ez da, eta askok ez dakite nondik sortu diren edo non izan duten sorrera, ez da, ba, horietako askok hementxe izan dute sorrera, eta nola gu, ba, amageran, aita baino gehiago, ba, arduratzen gera zabaltzeaz, arduratzen gera zaintzeaz, arduratzen gera zera sendo mantentzeaz, eta ez gera arduratzen hainbeste etiketa jartzeaz, esatea, hau gurea da, edo hau guri eskerratera da, edo nere jabegoa da, ez dugu jabegorik, jabegoa herriarena da, eta hori zabaltzen baldin bada, eta ikusten dugun, hori ikusten dugunean, zabaltzen dela ikusten dugunean, horrek asetzen gaitu, eta ez dugu behar etiketarik, markarik jarri. Garai batean, hasi ginen ja, goatzen zehazte, nola sortu zen kontseilua, nola sortu ziren planetak, unibersoa, nola hasi ginen hizketan hizkuntzaren normalizazioaz, nola hasi ginen hizketan plangintzei buruz, garai hartan existitzen zen oraindik Euskal Kultur Batzarrea, EKB, gerora, bueno, ba, garai hortan dagoeneko gure ari ginean eta esaten genuen jo, ba, normalizatze, bale, hezkuntza mailan baditugu hizkuntza ereduak, ados. Baina hizkuntza ereduak frogatu zutenean dagoeneko etzirela aski edo etzutela betetzen hasileran sortu zirenean planteatzen zuten helburua alegia. Subjektu abiatzen zen tokitik, abiatzen zen, izan euskalduna, izan elebiduna, izan erdalduna, eta lehenengo unean hautatzen zuen hizkuntza eredua zen, nondik abiatzen zuen, nondik abiatzen zen markatzen zuena. Eta zer egiten zuen, ba, nondik abiatzen zen bakoitzak, ba, hizkuntza eredu horrek eraman behar zuen urrengora eta urrengora bukatzeko hiztun oso, euskaldun oso. Ez? Orduan, han sortzen zenak, bera pasa behar zuen eta den amaitu behar zuen. Ben hasten zenak, dera pasa. Eta den hasten zenak, hortik osatzen joan. Bueno, etzen horrela gertatu, etzen prozesu bat izan. Eta gerora, ba, egindako azterketek erakutsi zuten, ba, A ereduan hasten zena, A ereduan bukatzen zuela, markatu, eta etzela euskalduntzen. Ez zuela hezkuntza sistemak euskalduntzen. Orduan planteatutako, nola baiteko, hezkuntzaren bitartez, bale, eskolak ezin du gizartea guztiz aldatu, baina lana handi egin dezake. Horrela etzen egiten, orduan beste modu bat behar genuela, irakaslegoaren prestakuntzaz gainera, ze hori ere giltzarria da, ezinbestekoa da, ba, hori egiteko. Ta orduan, ba, toki desberdinetatik, ba, hasi ginen eskartzen, ba, edo murgiltze ereduak zirela, edo kanpainak egin de ereduaren alde, edo ikerketak egiten hasi, ba, nola egin zitekeen beste modu bat, eskola bitartez, ez bakarrikan aurrak euskalduntzeko, baizik eta eskolaren espazioa, aurren arteko harremanak, irakasleen arteko harremanak, ikasmaterialgintza, erreferentzialiburuak, hornitzaileak, beste ikastetxeak, gurasoak, udaletxea, alegia inguru osoa, ze hezkuntza erkidego osoa, eskola barrua, baino ez bakarrik ikasmateriala eta ikasgela, baizik eta ikastetxea bere osotasunean eta bere ingurua, hori euskalduntzen joateko, elkarri eragiten diotelako, ezta? Zenta bestea askotan ere gertatzen da ikastetxean egiten dena,
bere zabaltasunean desegin egiten da, edo ikastetxetik kanpo desegin egiten da, ez? Orduan, ba, bueno, ba genituen harremanak Kanadarekin, ba genituen harremanak Kataluniarekin, eta ba, gure ikerketa bideak eta zirela medio baita ere, ba, bueno, han ikusten genituenak, ba, pixka atlantzen hasi ginean, eta orduan, ba gain biltzan, ba, kide batzuk, ba, alor horretan ekarpenak egin nahiean, ez da? Horretan genbiltzala hizkuntza sailetik hotxe egin ziguten, ba, bueno, haiek ere bazutela asmoa, ba, borondatez zera implikatu nahi zuten ikastetxeekin, ba, hildo berri bat zabaltzeko, egitasmo berri bat zabaltzeko, eta hori izan duzen hizkuntza normalkuntza plangintza ikastetxeetan, HNPI, bere garaiean, ez? Eta ba orduan ba aditu bezala ba eskatu zioten laguntza ba hainbati eta orduan parte hartu genuen UEU eta EKB astapenean, gero EKB desagertu egin zan eta UEUk jarraitu zuen Mondragon Unibertsitateko UESI eskoriatza. Eta hori, gero EKB desagertzearekin batera ba etorri zen sei, eta gero izan duzen klusterra, gero sartu zen baita ere Ikastolen Konfederazioa lehenengoa euskaraz bizi egitasmoaren bitartez eta gero ikastolaren bitartez, eta honela bere joan etorriekin, ba hizkuntza normalkuntza plangintza ikastetxeetatik ere Ulibarri egitasmoa izatera pasa zen, eta bueno, ba horrela sortu zen okerrez banago 86-87 ikasturtean, eta gaur daño, oraindik hor jarraitzen dugu. Hor, UEUk nere ustez, eta ez dut uste arrokeriz zeratu jokatzen dutela esaterakoan, nere ustez ekarpen handia egin izan du, zenta aholkulari izateaz gainera eragile ere izan gera. Nolabait ere bidea zabaltzen joan gera besteak beste teknologiaren bitartez lan egiten, sartzen, sortu ditugu tresnak, ebaluaketa eta diagnostikorako, egin ditugu analisi eta azterketak, eta hori guztia gainera astapenean hasi baldin baginen lehenengo sei ikastetxe izan baziren, gero 22, 23 ikastetxe izan baziren, gaur egun 400 gora ikastetxe dira egitasmoan daudenak, eta bueno, badagoeneko esan dezakegu heltze prozesuan ere badagoela, eta bueno, zilborrestea eteten ere bai, eta ikastetxeak ari direla ba, beren bide propioa egiten, ikusten dutela hor bestela muga izan ditezkeen urrats batzuk eman ditzaketela, holakoen bitartez, eta hor ere ikusi ahal izan dugu ba, badagoela jendea borondatezko lanean ere beste esparruetan, eta horrelakoetan ere ikusi izan dugu, eta hori dela medio gainera egonduera elkarlan horretan orain arte, eta ez dakit aber noraino iritsikoteren, baina dagoeneko urte batzuk baditu. Esan beharra dago astapenetatik gaudela, eta astapen horietatik gaurdaino iraun duen bakanetakoa UEU bera dela. Bidean jubilazioak, bidean usteak, eta denetik egondo direla, baina, bueno, UEUk hori du besteak beste, beti gazte dagoela, ez? Eta, bueno, beste alderdi hon bat hori du etengabeko bizi berritze horretan, ba, eguneroko berritasun horietan, ekarpen horietan, beti puntan dagoena da. Zu ez bazaude, zure ordez etorreko danak jarriko duelako, ez? Eta jarraikortasun horretan bide egiten du. UEUren ekarpena handiena da, batetik. Ikasmaterial gintzan, unibertsitate mailako testuak, manualak, UEUk argitaratu ditu beste inork baino lehen, eta beste inork baino gehiago. Eta oraindik ere, eta begira gaur egun non gauden, jarraitzen du ekarpen hori egiten. Eta ekarpen hori oso da garrantzitsua, hain zuzen ere literatura akademikoa oso delako herri baten historian, herri baten bizitzan garrantzitsua. Hori beraz ezinbestekoa da. Beste ekarpen handi bat prestakuntzan. Bai, irakaskuntzan,
baina baita ere prestatzaileen eguneratzean. Ez? Ze ez da aski kontzeptuetan prestatzea. Hizkuntza gutxitua den kasuan, hizkuntza horretan egin behar duzu prestakuntza. Ze hizkuntza horretan prestakuntza egiten ez baldin baduzu, gutxitua denez, transferentziarik egiten ez delako. Orduan, eukiditzakegu adituak, badoa, aditu horiek beste hizkuntzatan dira aditu. Eta orduan gero traketx egin dezake, orduan herri bat bere hizkuntza horretan ezin baldin bada garatu, desagertu egiten da. Beraz, ilala bizikua da, eta askotan ez gera ohartzen, eta uaukorrere egin du ekarpena eta egiten du ekarpena. Beste ekarpen bat da elkargune bezala. Ze bakoitza gabiltza gure eskolan, gure unibertsitatean, gure lantegian, gure zertan, eta nolabait ere sortzen dira lehiak. Zununtza biltza publikoan, ni pribatuan, zununtza biltza goikoan, ni bekoan, zununtza ni korrilan, ni horilan. Egiten du hori gainditxu, eta uegun elkartu daitezke goikoa, bekoa, gorrila, horila, berdia, eta bestea elkarrekin, elkarlanean ez dutelako hor lehiarik. Hor elkarrekin egiten dutelako lan herriaren alde, Euskal Herriaren alde, zientzia eta teknika alorrean. Ez? Orduan, askotan beste inola juntatzerik izan ez duten elkarte erakunde eta instituzioek UEU giltzarri eginda elkartu izan dira. Beraz, herri proiektuak, Euskal Herri proiektuetan UEU izan da argamasa. Ez? Eta hori ere hor ekarpen ikaragarria iruditzen zaite egiten duela, hain zuzen ere bere misioa badelako hori, eta eguneratu egiten duelako zera bere misioa zein den, eta protagonismoak alde batera uztea, ikusten duelako herri baten etorkizunean, herri horretan lanean dabiltzanak, proiektu komunak egin behar dituztela, osagarritasunean eta ez lehen. Eta hori asko erabili izan dugun diskurso bada, eta gaur egun asko erabiltzen duguna, eta nik uste dut bizirik gauden artean erabiliko duguna, osagarritasuna, gu elkarren osagarri gera, eta guk lagundu behar dugu elkarren osagarri izaten, ez elkarren lehian ibiltzen. Ze elkarren lehian, mokoka ibiltzeak, finean uzten ditugu terreno batzuk utxik, abandonatuta, eta horiek desagertu egiten zaizkigu, eta beste batzutan lehiakeriak, eta honetan keria da nagusi, gauza bera eramaten gaitu. Beraz, ezer eraiki nahi baldin badugu, ezer hobetu nahi dugu, eta ezer aberastu nahi baldin badugu, osagarritasunean eta elkarlanean behar du izan. Eta hortan ikuste dut ere, giltzarrietako bat izan da UEU eta jarraitzen duela izaten. Eta gero, hainbat proiektuei esker, ildo honetatik jarraituta, euskaraz argitaratu diren tesiak sareratzea. Ze tesia da beste elementu bat, hain da espezifikoa, hain da berezia, hain da teknikoa, askotan gelditzen dira fakultadetako liburutegietako apaletan galduta hautsa jaten. Ez? Eta gu bezalako herri txiki batek, ezin du hori utzi, baina gu bezalako herri txiki bat eta sakabanatuta dagoena, ez du ateratzeko baliapiderik askorik ere, ez? Orduan, guk zer egin dugu? Egin duguna da, benga, euskaraz zer dago? Artu, eskaneatu, zabaldu, sarean, amaraunean jarri, biztan jarri, gero datu basean, inguma datu basearen bitartez, zein arlotan zerk, zer idatzi du nork, konsultak egiteko, zera. Hori ere nik uste dut herri batean ezinbestekoa dela, eta bakoitza bere txokoan dabilen bitartean beti partzialak direla, eta orduan UEU-ren bitartez egiten da ikuspegi osoa, Euskal Herri osokoa, eta horrek ere, nire ustetan garrantzi handia dauka, eta horregatik aipatzen ditut hain zuzen ere, pixka bat ikuspegi globala daukaten horretan, ez dutelako uste beste elkarte, beste erakunde, beste instituziorik dagoenik eta egondenik ikuspegi horrekin eta elkarreratze funtzio hori bete duenik. Erronkak, nik uste dut erronka nagusiena dela utxuneak zeintzuk diren antzematen jarraitzea eta horiek asetzen saiatzea. Erronka da jarraitzea
Euskal Herriaren ikuspegitik gure garapena non egon behar duen, etorkizuneko gizarte hori irudikatzen, eta gizarte irudikatzen dugun nora joan nahi dugun horretan indarrak biltzen aruntza jartzeko. Erronka da, noizpatie gure beharrik ez izatia. Eta bitartean, ba, lanian harrapa gaitzala horrek. Eta esan dezago momentu batean, ba bueno, ba ez da gehiago behar, lortu dugu, baina bueno, nik uste dut hori zaila dela, izan ere beti daude erronka berriak eta beti daude. Baina nik ikuspegi horretan nik uste dut bide honetatik jarraitzea, alegia beti bide berria den, itxurrizarretik betiko ur berria eraten, ez da, hain zuzen ere egunerokotasunean premiai, sortzen diren premiei erantzutea, unibertsitate mailako, zientzia eta teknologia mailako, literatura zientifikoan, akademikoan, urratsak ematen, alor desberdinetako, esparro desberdinetako jendea biltzen, produktuak sortzen, etengabeko jakiten unean uneko premiak zeintzu diran norabidea finkatzeko. Bueno, eta bain galdera, dana egiten dilego, eta da. Ez, que miedo. Ez, baina, zu genia oso ondo. Zer da zuretzat UEU? Hostia. Zer da niretzat UEU? Pues... Zer da niretzat UEU? Vale, vale, venga. Ea, txalo! Ez, aia! Ostea, guain toma pautsuak! Ba, niretzat UEU da... Ba, egia esan, zera galdetzen dizuten nian bezala, eta zu zertzea, eta zu nortzea. Dezatu, ba, ni neu, zein izango naiz, ba, nazu ikusten, ba, hoxe naiz ni, ez? Ba, ia hori bezain zaila itxezait definitzia zer den UEU niretzat. Ze UEU niretzat, bada, nire izatearen parte bat izateko tokia, ez? Bada, ni naizen alderdi... akademiko horretan, hezkuntzaren zera ikertzaile, hizkuntzaren alor horietan, nik bereziki UEU-ren bitartez izan dut izatekrik. Ez, unibertsitate produkzioan, gai desberdinen jorraketan, profesionalen arteko topaketan, erronka proiektua gauzatze, apustu, hoietan, egite, herria egite maila horretan, ba, hori izan da nik izan duten, tresna, baliabidea, terrenua, bidelaguna, hori da. Eta orduan oso zaila egiten zait nigandik desberdintzea, izan ere beste esparruetan ni izateko borroka egin behar izan dut, etengabeko leia bat, ba, bueno, ni euskaraz izateko, ni emakume izanikan ere persona izateko, ni ez dakit zer izateko, UEU-n ez zait horrelakako hori gertatu, UEU-n natural nago, UEU-n ba naiz, naizen hori eta naizen bezala, ez da. Eta horregatik nik oso identifikatzen dut UEU izan ahal izatearekin, eta horregatik hain zuzen ere oso egiten zaila definitzea.